Saltatzen dugu urrengora. Alex Zanardi bihotzean, beti. Bai, orain Bologna behingo, bai, asmatu duzu. 400.000 inguru. Italiako Berlin. Ados. Gero aipatuko du, Zanardi nahi nuke aipatu, orain dela gutxi hil zaigu 59 urterekin, 2 aldiz jaio zen, nik uste hau bigarrengo aldia, formula batean ibili zen, gero kartinera igaroz jarraitu zen kartinean, 2 aldiz izan zen munduko txapeldun, eta badu lotura, hemen ikusten dugu. Euskal Herriarekin? Txirrindularitzarekin. Claro, txirrindularitzarekin, bai. Bi aldiz urrezko domina... Handbike edo eskuzko bizikletan. Eta handbike dela eta bere bigarren istripularri izan zuen 2008an, okeraz banago, geta batean. Eta zoritxarrez, bigarren istripua bestea, baino txarragoa. Bi istripu super txarra, oso larri. Bigarrena are larriagoa. Orduan igual, hiru aldiz. Kamioi batekin talka egin zuen. Horren ondorioz. Biankak galdu. Ez. Bianka galdu zituen kotxez. Eta hemen handbikerekin beste guztiak. Zoritxarrez. Ez ba, behitu ez. Baina kirolari historikoa. Bai. Eta... eredu bat. Berak ez zuen amore eman sekula. Eta guretzat oso pertsonai garrantzitsua, telebista orkezlea ere bai. Baliozko mutu bat. Aurpegi ezaguna eta familiarra. Oso gurea ezagunuk. Alessandro Alex Zanardi. Eta txirrindularitzari egokituari ere gura letxo bat, ez? Bai, ezin dugu... Azken nuen patu? Nik bialinion... Behitxu, Zanardi eta abertzen nola sartzen duzu nore. Txirrindularitza motak aipatu genituen, mountain bike edo errepidezkoa, eta ez genuen aipatu handbikea. Eta begira, hemen gure aletxoa. Eta aletxoa, Zanardik ere, hemen ikusten dugu. Urrezko dominarekin. Joko paraolimpikoetan. Eta Bologna. Bidorre. Asinelli eta Garisenda. Bat okerra. Biak, Biak okerrak, bai, ez dakit, betzadet bat zegoela zuzen eta biak okerrak. Betik nabaritzen da, biak okerrak direla. Betik ikusita. Eta aipagarria da, bertan ikasten da, dago unibertsitaterik zaharrena, munduko unibertsitaterik zaharrena. 1088 urtekoa, 1088, eta bertan gradua egiten ari bazara, ezin duzula igo dorre honetara, gradu amaitu aurretik. Bestela ez omen duzu gradu amaituko. Esan daiteke. Orduan hori, hemen ikusten dugu unibertsitatea. Eta plaza. Eta datua. La Bolognesa. Ez da Bolognesa. Hoi da. Espageti bolognesa ez da existitzen. No. Egundoko datua. Hori da ragu. Tagliatella al ragu. Tagliatella al ragu. Saltza hori egiteko normalean behar dira 4-5 ordu. Saltza ondo egiteko. Aragia prestatzeko. Hau da, eskerrekoa, koldo bazkare. Aragi prestatzeko. Biak ere ondo sartzen dira. Ardoarekin nahaztu. Gatza, zanahoria, tipula. Ez da tipo kutsa batekin taka eta fuera. Ondo prestatzeko 4-5 ordu behar. Enekien, baina bintzat ez dutela jaten eskuikoa dela bolognesa klasikoa. Nekien hori, turismoa eta bitu. Italia saltzen euren burua, baina ez. Hemen ikusten da, euria egiten badu lekua proposa dela Bologna. Iportitxi. 40 kilometroko, zera dituelako, arkupez jositako iria da. 40 kilometro, paseo indorrak egiteko. Eta ala ere, hemen baino gutxeago ingo du. Turra Italiatik azitakoa, Bolognatik ere pasau zen. Nork irabazi zuen, egun hartan, ez ezagun batek irabazi zuen. Duko goratzen. Eta, Bologna la rossa, Bologna la grassa, Bologna la dotta. Hain zuzen ere, hiru nortasun da denak egia. Janariagatik, unibertsitateagatik, eta baita ere, teiatu gorri edo... Komunismoaren gatik. Politikoki ere beti gorriak izan dira. Oso komunista edo alternatiboa. Eta bintzat hori, hiri gorria.